Ongi etorria, Leire, japera. Bai, eskerrik asko. Bueno, saiakera bat dut hemen, zure izenburupean. Zure izena daramana, lur gainean, itzal azpian. Isipe serietik, ez? Bai. Susa karakteratu duena, eta Durangoko Historia Museoan gaude, eta Durangoko azokan ere, hor izan zara liburua aurkezten. Garai batean, hau dena landa eremua zen, ez? Baserri inguratuta geunden eta jarduera nagusia horri lotuta zeon. Ez gero, belaunaldiak pasan, desarrollismoa, industrigunea etorri, eta ni adibidez banaiz, nire belaunaldia bada, gu bizinean Tolosa ondoan, Ibarran, izeneko herri txiki batean, eta horre, etxe bizitzak, gaur egun izautzen dituen etxe bizitzak, eta ondoan genituen baserri bat edo beste, eta gu ondoko baserrira joate ginean esne bila, ez? Antzeuskaten behiak, esne hartu, eta iluntzero nahi asko ginen, baina tarteka tokatzen zitzaigun esne bila joatea, ez? Eta esne hori gero amak egosten zuen. Orduan guk ikusi genuen esnea nondik zetorren, behiak non zeuden, hori guztia ezautu genuen, ez? Baina hori izan zen dagoeneko galdudan tarteko fase bat, dagoeneko halako tamainako herritan ez da egoten, ez? Eta, klaro, horren ondorioz eta zure saiakerari lotuta ikusten ez dugun hori, ez, halako distantzia bat sortzen da, eta distantzia horretatik ere nolabaiteko ez ezagutza bat, ez. Orduan kaleko eta hiriko jende askok ez ezagutza handia dugu landa eremuarekiko, ez da. Bai. Zure abia puntua da nolabait hortik doa, ez? Bai, hortik ere, hortik ere. Baina hori, oso ederra da ekarri duzun adibide hori, eta nik uste hor gakoa dela, ez, globalizazio honetako deslokalizazioa. Eta esan duzun bezala duela ez hainbestera arte, herrigune, hiriguneetan kontsumitzen zen hori inguruko lurretatik etortzen zen, bazegoen ezagutza bat zelan eta nork sortzen zituen elikagai horiek, ez? Hor bazegoen lotura bat, baina pasatu denean tokiko elikadura sistema horrek, ez? Hazietatik esan dezakegu eta hor sortzen diren hondakinetaraino edo, badena hor bazeukan zirkuito lokal bat. Hori mundu mailako bilakatu dugunean, ez? Mundu osoan ditugu baratzak eta hondakindegiak eta hor eman da saltoa, distantzia horrena, aipatzen duzun distantzia horrena. Eta liburuan aipatu baino ez dut egiten, baina nahiko nuke ekarri ere bai, badago arkitekto emakume bat, gai hauek lantzen dituena modu argi eta ulerterrazean, deitzen da Caroline Steele, eta berak esaten du, ez? Distantzia fisiko horretatik, gero etorri dela distantzia mentala, ez? Ez ulertz hori, nik gehituko nioke distantzia emozionala, ez? Binkuloak apurtzen direnean ere hor, gauza asko apurtzen dira. Eta adibidez, gaur egungo egoera ulertzeko, berak 3 klabe ematen ditu, eta bata da hori deslokalizazioa, beste bat da elikagaien ikusezintasuna, eta dago lotuta zuk esan duzun horretatik, lehen presentzia zeukan. Bai sortzeak, bai elikagaiek, bai kozinatzeak, hor bazegoen zera bat gaur egun badaola desagertzen. Eta 3. eta oso garrantzitsua da, elikadura sistema horien gaineko kontrol politikorik eza. Gaur egun merkatu askeak kontrolatzen du. Lehenago estatuek eta erotokiko administrazioek zaukaten funtzio hori. Eta ordan guzti horren gehikuntzak ekarri gaitu gaur egunera. Jungo gazakontzen zure saiakeran, baina hori baino lehen dago beste puntu bat gerturatzeko zure saiakerera, eta da, eta karo, distantzia bat sortzen da, ez? Orduan, liburuan aipatzen da bezala, gure azaleraren 88% okerez banago, berdea da, ez? Landa eremukoa, nekazal girokoa da, eta azaleraren beste zati txiki horretan, bizi gara gizartearen gehiengoa. Asteburutan edo lagun artean, familian o bakarka bagoaz kanpora, ez? Landa eremura, paisaiara eta hor kontemplazioan egoten gara, ez? Nolabait liburua bada halako ispilu bat kaleko ontzat, ze azkeren guk hor ikusten duguna dakigu ze ikusten dugun, ez? Zentzu horretan paisaian hor topatzen dugun hori
badakigu benetan zer ari garen ikusten, zer dago horren atzean, ez? Nor zaintzen du paisaia hori, ez? Bai. Bueno, bai, liburuan esaten dut, begiratzen dugula, ez? Baina ez dugula ikusten eta ere gutxiago ulertzen askotan. Eta bai, hain zuzen, gehiengoak bizi gara herrigune hiriguneetan, orduan horrek ere markatzen du, ez? Begirada horik, nondik. Eren aipatu duzun kontemplazio eta zera hori interesgarria da baita, ze ulertarazi digute, kakotxen artean, ez? Landa eremua edo landagunea dela herrigune edo hirigunen zerbitzurako zerbait. Ez, aipatu dituzun kontemplazio, berde hor, badago gaur egun kontsumitzen dugun produktu bat. Eta erakargarri suertatzen zaigun hori, ez da debaldekoa. Eta hori da oso garrantzitsua ulertzea. Osea, horren atzean daude esku batzuk, daude pertsona batzuk, dago aktibitate bat. Zer gertatzen da? Gaur egun, ez ezagutza horretatik, ez? Ez ulertzea, eske tristea da, baina badaude umeak uste dutena esnea supermerkatuetan sortzen dela. Ez, sortzen diren, beste, ez dakit produktu bat da gaur egun. Orduan, ez ezagutza horretatik, landagunea da subjekturik ez duen objektu, nola baita esatearren. Ez? Dago hor, gu gabiltza, gu gara hor subjektuak, gu gara eragileak, eta klaro, zein da kontua? Bueno, banabil oraindik ere ez, kontu hauen inguruan eta hain justu horreko baten lansaio batean, eske gai honekin harreman zuzena dauka, komentatzen zuten nola, bertan bizi zirenek, hirigun herriguneko pertsona arruntzako erakargarri den hori, eder kontsideratzen dugun hori, hemen ere, badaude ñabardurak, ez? Dena ez zaigu iruditzen erakargarri. Sasitza bat ez zaigu iruditzen erakargarri. Eta hori horrela da. Orduan, horiek direla ez eskertuta eta ez ordainduta dauden lan batzuen ondorio. Eta honi ja, buelta bat ematen badiogu, nola, gainera joaten garen espazio horietara, eta bertan traktore bat pasatzen bada, edota langa bat baldin badago animaliak baskatzen daudelako, edota beste mila kontu, horrek molestatu egiten du. Osa, hoia da, itzela. Ez, ora pixkat, takit. Bueno, murgildu gara ja terrenoan esaten da bezala, eta erbado konstante bat, ez, baserri lotutako lan nekeza, eta nolabait muinera joanez, hor emakumearen papera aztertu duzu, sakontzu aurretik ere beste azterketa eta ikerlan batzuk egin dituzu, eta orain hemen eskuartean duguna da zure saiakera, ez? Eta nola emakumeek lana, familia eta zaintza egin behar izan duten, nun eta nekazal eremu batean, ez? Eta hori beti oso lotuta egon da, baserriko lan nekezarekin, ez? Aldiz, gizarte, abiadura handia ondoan gizarte honetan ere, kalean bizi den emakume asko, oso soldata miserabletan, lan ezberdinetan ari dira lanean, eta ere berean zaintza lanetan, orduan, badago halako han gutxiesten zen bizimodu bat, kapitalismo salvaje honek ekarri du halako egoera paralelo bat zentzu horretan, hemen ere lana nekeza da, baldintzak oso eskasak, eta aurrera, eta hor emakumeak hartzen du bere bizkar gainean, oraindik ere, familia, zaintza, aurrera izatea, ez? Bai, hala da, kontua da hori, lanen banak eta, ez dagoela orokortua, hori eremu guztietara zabaldu daiteke, zein da kontua? Nekazaritza jarduera, ez? Eta sektorea bera dago oso egoera delikatuan, eta hau, gustatuko litzaia non dago kamera, hori gustatuko litzaiak benetan argi gelditzea, dago oso egoera delikatuan, bertatik bizimodu ateratzea ez da erreza. Orduan, emakumeak gainera dituzte zaintza eta bestelako lankargak, hori esan dugu herriguneetan eta gertatu daitekela, komuna dela, baina landatarri izateak baditu baita beste ezaugarri batzuk, eta zentzu honetan eta zaintzekin eta lotuko nuke zerbitzuekin. Baditu gabezia batzuk eta baditu ezaugarri batzuk areagotzen dutena emakume horien gainkarga hori. Zaildu egiten dutenak orduan, ez? Bere egunerako. Bai. Eta
bururatu zait komentatu duzun horrekin, ez, nola orain agian berdindu den, ez, egoera zail hori permeatu den herrigunetara eta, bueno, lehenago ere egon izan dira, ez, horrelako egoerak herrigunetan, eta baina ekarri nahiko nuke, nik amama batekin lantzean izaten ditutelako hizketaldiak, saiatzen asasen ekatzen, zebestean galdetu eta galdetu ibiliko nintzateke, baina bera komentatzen zidan, nola bere sasoian, berak, hortuariekin, lorekin, zelorak ere saltzen zituzten, eta behi batzuekin, beraien soldata edo, más o menos izan ziteke lantzekoa, lantoki bateko soldata arrun batekin, gutxi gora bera. Eta, klaro, zein da kontua? Gaur egun, gastuak doaz goraka, eta prezioak daramate kongelatuta duela ez dakit zenbatetik. Eta hori bada, sailtzen duen zerbait. Eta honekin lotuta ere, aurrekoan, amama hori joan zen errekadoak egitera, eta esan zidan, ikusi dut esnea igo egin dela. Eta esaten dit, bazen garaia. Ez, ikus dezagun nola, normalean, marmarrean arituko ginean, eta esnea igo da, eta beste ez da gizar, ezke da, nondik begiratzen dugu, zer da gorren atzean, eta zer espero dugu, ez da git, pizkat hortik. Kontu da, prezio hori jotzen daren, esnearen prezio jotzen daren nora doan irabazi hori, ez? Guztiz, bai. Bueno, zuke aipatzen duzu, Gramsciren teoria ezagun horretatik, alternatibatea aipatzen duzu emakumeena, landa eremukoak, ez? Landa eremukoa, nekazaria eta emakumea, ez? Bai. Martal Katalandarak dibisa poesian ere antzeko egintzun hirian bizi ziren emakumei, nolabait aipatzezun emakumei sortu izanak klase sozial apalekoa eta herrialde zapaldu batekoa, ez? Eta paralelismo handia badago hango eta subalternitate honen artean, ez? Saiaken aipatzen dizun horren artean. Nondik abiatu daiteke 21. mendean errebelde izateko modua nekazal eremuan? Bai, claro. Itzaldi baterako gaia da, baina galdera batean nola laburtuko zenuke. Bai, galdera batean da, ezken niri ben gurutzatzen zaizkit hainbat gauza eta ezin dute hori disoziatu. Alde batetik, nekazaritza munduaren eta nekazari emakumeen agentzia gaitasuna, guztiz, ados nago, hor dago eta nola ez. Baina beste alde batetik, ez dakit, errebeliaren kontu horri, pixkat, jaitziko nioke romantizismo gradu bat. Ze nik pertsonalki uste dut ardura soziala dela emakumearen biziote profesionala, ongizatea eta parte hartzea. Eta orduan, horrekin niretzat errebelde izatea gaur egun da nekazaritzarako autua egitea bera. Eta bertan irautea. Hori iruditzen zait, errebeldia itzela, benetan. Baina, uste dut, beraiek errebelde izateko, besteok egin behar ditugula ikusi lehenengo, ezagutu, ulertu eta babestu. Eta uste dut, gure ardura dela hor sortzea masa kritiko bat, beraien aldarrikapenei indarra emateko, mugitu behar diren gauzak mugitu arte, eta orduan horran arama nahita ez? Errebeldeak badira, baina bakarrik ezin dira, pixkat hortik. Bai, eta zentzu horretan ere, biderik gabe eta sustapen lanik gabe ere, nekez egin daiteke aurrera. Ez esan daitena da, hor ere administrazioak ere zer esan handia izan dezakela, ez da? Bai, zer esan handia dauka, eta bai, azkenean hor, administrazioari buruz hitz egiten. Zuk legeak edo programak diseinatzen eta aurrera eramaten dituzunean, horri egin behar diozu jarraipen bat, ez? Betetzen aldira, esperotako emaitzak sortzen ari dira, baliabide batzuk esleitu behar dizkiozu, ez? Ezke besteran alferrik ari gara, paperak dena sostengatzen du, paperarekin konpondu dezakegu mundua gaur, horrez dago. Eta orduan nik uste dut hor administrazioak badaukala ardura hori, baina lehen aipatu dudan masa kritiko horrek ez edo sozialetiko horrek ere egin behar du indar. Eta eskatu egin dezala egin beharrekoa. Ze bestelan normalean
bueno, horrez badago ez, indar bat edo gogorarazpen bat edo gauzak bere horretan gelditzen dira. Zure esperientziaren arabera, ikusten da joera bat, nolabait lanbide berrien artean edo nekazalere mura bueltatzeko joera bat, edo zenbait ekimen ikusten dituzu, baikor izate aldera, galdetzen dizut. Ikusten duzu horrelakorek? Bai, badago, baina ez da erreza. Osea, ni baikorra naiz, emango duzet baikorra. Eta badago pultsio bat eta badaude gauzak gertatzen, baina niri ardura handia sorrarazten didana da ze presioetan, eta askotan ze presio pertsonaletan. Gaur egungo egiturak eta administrazioak eta existitzen diren laguntza eta baliabideak uste dut hor buelta handi bat eman behar zaiola, osea berrikusi behar direla eta egokitu. Sortzen ari diren gauza berri horieri tokia egin, ze askotan ere hor, badago alako trampa bat, ez? Osea, existitzen dira bide batzuk, baina bide horiek eramaten zaituzte toki jakin batera, eta toki horretara joan nahi ez baduzu, orduan ez daukazu bide lagunik. Eta orduan, badago pultsio bat, baina momentu honetan errealitatea da asko jarraitzen dutela egoskorkeriagaitik. Osea, eta jente egoskorra badago, gaude egongo dira, baina nik uste hori, eta igual pixkat lotuta ez, lehengo errebeldia eta edo, ez dakit, zergaitik esan behar du zerbait epikoa, ez? Zergaitik esan da izan aukera bat, beste aukera bat bezala. Osea, pixkat hortik dator nire, eta bukatzaren ez? Osea, uste dut hor, laguntza, baliabide eta bestelako egitura horien aldetik egongo balitz, berrikuspen bat eta moldaketa bat, gauza asko loratuko liratekela. Gustatu zait epikotasunera, ze behintzat bidea ez da epikoa izaterari, eta zuk ordezkatuak eta ikusgarriak aurretik egin zenuen ikerlan bateko hainbat lekukotza edo testimonioz txertatu dituzu saiakera honetan. Eta emakume aktibo asko identifikatuko dira hemen esaten dian edo biltzen dituzun lekukotza askorekin, ez? Claro, landa eremuko emakume asko nolabait ahalduntze ariketa batean, botere organoetan edo ordezkaritza guneetara pauso eman zuten garaitako hainbat lekukotza daude, denboraren poderioz oso gaizki zartu diranak, ez? Hor jartzen duzu bat adibidez nola ordezkagunetako lehen emakume horiei las primeras machotas edo deitzen zitzaiela, ez? Eta orduan lehendik nahiko aldaparik ez, eta are gehiago zailtzen zuten oztopak. Eta oztopak ez dute izan behar oztopo fisikoak, baizik eta horrakoak ere mine ematen dutelako, ez da? Bai, noski, bai. Esan duzun bezala, osea, hasierako horiek, duela 40 urte, hasi ziren, elkarteak sortzen hasi zirenean, azkenean, jendarteko beste eremuetan bezala, ez? Publikoa, ordezkaritza eta gizonen kontu bat izan da. Sektorea historikoki mundu maskulinizatu bezala irudikatu izan da, eta hori elkarrizketatutako emakume askok ere horrela horrekin bat atoz, errealitatea benetan hala izan ezarren. Orduan, elkarteak eta sortzen hasi zirenean eta lehengo, erabakigune horiek, gehienak, guztiz, gizonek osatzen zituzten, hor, arrakalatxo horiek sortzen hasi zirenean, panorama samurra ez zuten aurkitu, eta hemendik nire miresmena, eta, ez dakit, emakume horieri ekinean jarraitu zutelako eta bidea zabaldu zutelako, halako egoeretan. Eta esan duzu las primeras machotas, eta nire gelditu zitzaidan hor beste testigantza bat, emakume bati esan ziotela, zer egiten duzu, ez daukazu zer lisatu? Orduan, kontua zer da, liburuan guzti hori lotzen dut violentzia simbolikoarekin, ez? Badela halako emakume egozten zaizkien pentsamendu kategoria negatiboak eta kasu honetan desautorizazioa edo desprestigioa. Sistematikoki eta txikitatik lan jarduera espazio batzuek, ez?
emakumeentzako, ez dakit, sistemak desanimatzen ditu gaitu emakumeak lan jarduera edo espazio batzuetan egotera, eta bestalde animatzen gaitu beste batzuetan egotera, ez? Eta hori da, sozializazio prozesu patriarkal bategaitik, non txiki-txikitatik, modu sistematikoan, hor zirimiria bezala ez, barneratu ditugun mekanismo guzti horien emaitza den, hori, adibidez, ez izatean naturala, emakume horiek erabakitzea erabakigune batera. Erabakigunetan batera. Ze oraindik ere desautorizazioa ari zarela konstante bat bada ere, oraindik ere nekazal jarduera askora joaten badia negozio edo jarduera horri lotutako beste sektoretako edo sektore bereko jendea edo komertzialak edo. Oraindik ere bada zoritxarrez konstante bat baserrira iritsi eta gizonarengatik galdetzen dutela, ez? Hor saiakeran hori aipatzen duzu. Edo aipatzen dute eta zuk ahotsa eman diezu haiei. Bai, nik egin dut hor bosgorailu lan hori. Liburuan jasotzen dira, jasotzen da halako bat, eta baina, esan dezaket, bai dela mantentzen den konstante bat, emakumeak irakurtzea inguruko gizonekiko, bai dira, ez dakitzainen, ama, emaztea, arreba, alaba, eta hor toki batzuetan, bai generalizatzea uste dut dela arriskutsua, baina hori oraindik ere ematen da toki batzuetan. Liburuan jasotzen dudan adibide horretatik, ez? Zen emakume bat, ganaduarekin eta egiten zuen lan, eta nola duela marka batzuk erabaki zuenean berak horrekin aurrera egitea, belaunaldi errelebo bat egon zen hor, eta azaltzen zirenean, tratulariak eta esaten zioten, zer maja, non dago aita, ez? Edo non dago senarra. Eta berak ez, hemeni, eta esaten zuen, saiatzen nintzen azaltzen, baina edo zuten ulertzen edo zuten ulertu nahi. Eta edo, etorriko nahi zaita edo senarra dagoenean. Eta esaten zuen, ez etorri zen, desautorizazio total bada hori. Ni egongo nahi zemen bueltatzen zarenean. Baina, karo, kontua da hori, gaurkotasunarena, duela 2 aste ere egon nintzen alako beste lan saio baten, eta hain zuzen, adibide berdina atera zen 2022koa, ez? Nola, azaldu etxean, erosi nahi zutela ez dakit zer da, emakumeak zabaldu atea eta kasu honetan da, non dago semea? Ja. Bai. Liburuan nolabait azken urteotako borrokaldi bat, edo bintza aldarrikapen bat, eta alduntze baten lekukotza jaso dezu. Eta hor badira alako orban batzuk, eta bukaeran zuk oso metafora on bat agertzen dezu, eta irakurri ingo dut esaten dezu, batez ere, emakume haien balioa aldarrikatu nahi dezulako, eta esaten zu, oso ederra da kintsugia, baina ez da denerako aplikagarria. Azaldu dezu, demizi zer den kintsugia, eta ondoren gai honekin zer ikusia daukanako. Bai. Kintsugia da jatorri japoniarreko teknika bat, eta, filosofia baten parte, ez? Eta bertan da, nola austurak eta konponketak nabarmen gelditu behar diren, ez? Agerian utzi behar dira, ez? Agerian utzi behar dira, objektu horren konponketak jaso behar du prozesu hori. Ze horrek edertu egiten du, ze bere eraldaketa eta historia markatzen du. Eta horregaitik, marka horiek, ez dakit, zilar edo urre kolorez, ez? Nabarmentzen dira. Eta bai, metafora horiek hartzen dut, ze nik uste dudalako badaudela gauza batzuk behin hautsita oso zaila dela lehen eratzea. Eta nekazari emakumeen parte hartzaren kasura ekarrita, nola ezagutu ditudan emakume batzuk bukatu dutela oso erreta, ez dutela jakin nahi ezer ez parte hartzeaz, ez ordezkaritzataz, gainera emakume horietako asko izan dira benetan gauzak aldatzea posible zela sinesten zutenak, osea, egon direla hor sinetzita, baina hain handia izan da frustrazioa eta mina. Atzera egin dutela, ez? Atzera egitea izan da, beraien burua zaintzeko bide bakarra. Eta orduan, zentzu horretan, berriz ere ez, interpelazio hori jendarte bezala, ezin ditugu emakume horiek pospoluak bailiran erre. Zer dira oso beharrezkoak eta oso baliotsuak. Testimonio asko anonimo bezala do jaso dituzu, baina hasiera bueltatuz eta elkarrizketari amaiera emanez,
Bukatzeko, liburuaren aitzin solasean hainbat emakume aipatzen dituzu. Zergatik daude, nortzuk dira? Badugute lotura estua liburuarekin, noski, pentsatzen dut? Bai, liburuarekin eta nirekin, bai. Bueno, hori egia da nire genealogia, eta nire amamengandik hasi eta beraien amamenganaino, familia zuhaitzean egiten ditut bertako emakume guztiak izendatu. Guztiak izan zirelako nekazari emakumeak, autuz edo patuz, ze batzuk beste plan batzuk izan zituztela, baina hori egin behar izan zutela. Eta, bueno, bizkat hortik natorni. Eta hori, gurasoak baserrian jaiotakoak, eta aizpa eta biok kalean jaiotakoak, baina baserri inguruan eta baserrian ibilitakoak eta horregaitik, agian horko hainbat koden berri ere kontsideratzen dut, begirada hori izan dezakedala, baina kontua da, eta nik askotan aipatzen dut, sentidu esan dudala pixkat txubaskero bat izango anu bezala, pasatu ditu dela horko hainbat eta hainbat ordu. Eta duela gutxi, amamanekin izketan, esaten nion, amama, nik sentsazio hau dut. Ze, ni egoten nintzen baserrian, eta behitu, ni baserria joten nintzen askotan liburu batekin. Esan nahi dut, da oso esanguratsua. Eta hor, pasatzen ziren gauzak, baina esen pixkat bi norabidekoa, niri ere ez zitzaidan interpelatzen hor zer, niri ere ez zitzaidan interesatzen edo, ez zitzaidan jaiotzen. Eta orduan, amamarekin komentatzen da esaten zidan. Nik galdetu nion. Zergaitik sentitzen dut nik hor ez dela gonez, transmisio bat edo, eta esaten zidan. Bai, eske hala izan da. Niretzat esan jakintza bat zuentzako erabilgarria izango zenik. Zuek egin behar zenuten ikasi lanpostuan bat, bestelako bizimodu bat, eta orduan beretzat hori esen ezagutza bat, ez baliozkoa, ez erabilgarria. Eta orduan, klaro, gero dator bizitza, eta ematen ditu bueltak. Eta orduan, gero nik egin dituen goi mailako ikasketak, eta joan nintzen atzerrira, eta atzerriko kultura eta inguruarekiko interesak konektatu ninduen hemengoarekin. Eta gero joan naiz pausuz pausu bideratzen nire formazioa eta profesioa, landa eremuko emakumeak eta nekazari emakumeak ardatz dituen esparruetara. Eta orduan, nik dakart, ez dakit, urrutitiko gerturatze bat egin dut, ez? Eta bueltako begirada batekin, ez? Azkenean, ni eraiki naiz sentitzen benetan horrek ez zuela balorerik. Eta, ez dakit, esplizituki, implizituki, hori izan dalo, hori bazela zerbait, hori, ez dakit. Gutxitasun horretatik, ez? Atzean utzi behar izatekoa. Eta, klaro, buelta honetan, nire begirada da guztiz bestelakoa. Eta ikusten diot, balore handia, ikusten dut, badaukala landa eremuak eta nekazaritzak, gu guztion eguneroko bizitzan funtzioskoak diren egiturazko kontuetan kriston pisua, gu enteratu zarren. Sentitzen dut, ikusten dut, izan duten meritua hor egon dien pertsonak eta gauden pertsonak, eta errespetu itzela sentitzen dut. Eta, ez idealizatu edo inor idealizatu gabe hori ere bai, zebestara nor trampak sortzen dira. Eta orduan, pixkat hori, liburuaren funtza edo finean da hori, nire begirada eraldatzeko, gakoak sortatu zaizkidanen bilduma, izan datuak erreferentziak testigantzak, ze horiek ere balio izan diate, eta beste alde batetik nire aurreko emakume horiekiko aitortza. Eta oso garrantzitsua niretzat izendatzea eta emakume horiek horregotea argitan. Aitortza horretatik jarraituko dugu liburua arakatzen, miatzen, ezagutarazten, zorionak eta zorterik onena, Leire. Eskerrik asko honetan. Tokian tokiko bizitaldi eta elkarrizketetara oinetakoak ala gatuzkak. Zer jantzi izan duzu? Gehienetan oinetakoak.
Ikerketa lanetan zenbat aldi sentitu zara kaleko, hiriko, kanpoko? Ez dakit ondo dagoen edo ez, baina askotan ez. Zer bada oso zer konektatzen duztela baita kode horietara eta bai, ez nazain atzerritar sentitzen. Demagun baserritar talde batekin elkartu zarela. Haietako batek dio, ni neskatzaren ondoan eseriko naiz. Jakin oso nuke zerbait erantzuten? Hau da, deabro total, galdera hau. Uste dut, esertzeak berak, bale, ados. Baina gero hortik eta aurrera korretan egongo nintzela oso nire tokian. Kapitalista, urbanozentrista, liberal ertzian kabitzen ez diren bestelako ertzadina menderakuntza lerro gehitzeko aukerarekin. Hori jarraian esateko zenbat entrenatu behar da? Asko irakurri gabe ez nuke esango. Vale, idia eta gurdia. Administrazioa zein portzentaian da gidari eta zenbatean karga. Ez dut erantzongo. Umorea eta nekazaritza. Gehienetan mundutxo hori gutxiesteko erabilia. Baduzu hor beste saiakera baterako mamia. Guztiz, bai. Egon beharko lirateke gai hauek jorratzen zituzten testuta dokumentua. Ya está?